The lottery is not about getting rich. It's about helping people, and it always has been. The lottery is what helped raise the Great Wall of China, build the roads of Rome, and today in South Carolina, it's what generates millions of dollars each year for scholarships like the SC Hope, Life, and Palmetto Fellows. The South Carolina Education Lottery is investing in you. Visit sceducationlottery.com/betteryou to learn more. Bueno, Aino, hemen gaude. Aiaga, Ni podcast bat astera noa, bai. ez dakit ze itxura hartzen diozun honi, hola ikusita, bi mikrofono interfaz bat, Audacity ja martxan da. Zeran deitzen da podcasta? Txatxaran. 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 Txatxaran guaira. Bueno, esangot, naz, inen etxin naz, eta gotele ikusten dut. Baina gotele ez gotele klasiku. Gotele moderno. Hau izango zen arrastrau bat, ez? Ez da izan ditzen da hau gotele tipu, baina gotele modernure, bale? Zauekidea bat etxeko, ez da gotele. Oso pista polita, lapurrentzat, ez? Bai, eta gaz, diagonaleta jarritxe, bale? Osea, berara nire eskuman aurrin, eta nina beran eskuman aurrin, bale? Rollo perfect. Tasak takauz, uraz. Tasak personalizan berdoz. Ondik, faltara Bai. hemen... Igual podcastei falta zaio baita ere, ez dakit, eslogan bat, ez? Hola, tipo, gaztea da. Baina, Bai, pero gaztea nintzen. gaztea nintzen. Txatxaran. Txatxaran. Gaztea nintzen. Eixo, ongi etorri, Txatxaran podcastera. Inigo Antxorregi dierez naiz, Antxor ere deinazakezu. Eta Txatxaran elkarrizketa podcast bat izango da. Ez du beste intentziorik, helburu oso xumea du, jendea hartu eta elkarrizketatzea. Ez naiz hemen kea saltzen hasiko, elkarrizketa formatu tradizional izango da. Aspalditik nuen nahia, horrelako zerbait martxan jartzeko, azkenean animatu naiz, abentura honetan murgildu naiz, eta bueno, espero dut bestean zauden horrek, gozatzea, edo behintzat konpainia eder bat jasotzea, elkarrizketa hauen bitartez. Tematikari dagokionez, ez dut uste tematika zehatz baten itxiko naizenik, inoiz. Egia da, telebistan, zineman, antzerkian, bai izaten dudala nire konfort eremua elkarrizketak egiterakoan, baina esan dudana, ez daukat gogorik gai zehaz batean edo perfil zehaz batean izteko, beraz, joango gara astez aste elkarrizketa berriak igotzen, eta ea nork duen aukera mikrofono hauen aurrean jartzeko eta niri elkarrizketa bat emateko. Egia esan oso elkarrizketa formatu zalea naiz, ez? Bai irratian, bai telebistan gehien kontsumitzen dudan eduki mota da, eta, zergatik ez nik ekarpen bat egin formatu xume honi, nik uste dut oso ondo pasako dugula. Eta lehen atala da gaurkoa, arrazoi oso bereziengatik, gonbidatu dut gaurko elkarrizketatua Txatxaran podcastera, nire azken etapan, podcast etapan, kasu honetan, berarekin batera itxi nuen etapa hori, bera elkarrizketatuz, oso gai gordina landu genuen, gero jakingo duzu gehiago, eta, amaiera batean lagundu zidana, hasiera berri honetan laguntzera ekartzean, niretzat ohore bada eta plazerrutxa. Bera aktorea da, kazetaria, irrati esataria, kolaboratzailea, gauza asko da, baina guztien gainetik nire lagun maitea da. Beraz, zuekin, Ainoa Etxebarria. Bueno, txatxaran dano gaztik, ez? Azkarin, txatxaran azten zazenin, azizinke txatxaran zoradeko bateaz, suaino gaztiaran bateaz, ume bateaz, azizinke txatxaran eldu bateaz, txatxaran azizinke. Eta hor, adinak ez dut zardurek. Txatxaran erosein azizinke. Itza asko gustatzen zaiz, txikitatik asko entzundeten hitz bat da, laguntalde bat, edo lengusuak, edo laizketan, eta igual amonai entzuten nion, ez? Oaina izeate, txatxaran. Hori da. Eta
Ez denun, igual munduari txatxara pixkat falta zaio, ze oso gutxi entzuten geha elkar. Egixera. Alkar oso gitxe entzuten du. Baina gero kotiagaz. Ze nahote esan, ni podcastak entzutetxuaz. Eta gustu entzuten dut jentik zer esan daben. Bai. Ni nabil engantxata, nire lagunak jarraitzen da Fispireta. Fispireta. Fispireta, on japonen dabil oporretan anasiaz. Eta YouTubeen nik bideok ikusi etxetxuaz. Eta esan batu zelako simpli. Osea, etxen dau, grabaten daudana, bideokamera zar bat, osea, kalidadi bestala beste munduko ixe, bez? Mikrofono honekin alambriko alako bateaz, ez daue, ez pentsa mosketak eta etxen da benik, eta keba, sin filtro, 37 minutuko bideazuk, eta pumba, ala, danak, oso zoitra gatetxuaz. Ni podcast honi ez dio sartu nahi izan bideoaren zatiaz, ustet irudiarekin asko galtzen duen pertsona bat. Naizela, bai. Ba, ez, baina bai da gixen, nik ez da podcastan asaroten ikusi txala ez, hombre, obviamente japoneko viaje bat nik ikusi nerotein. Ni papel Bai. jateko ikusi nerotein. Baina gero beste batzu nasarot bakarrik entzun. Bai. Adez, pijas marrones, bat ospaldixan ez dut entzun, pijas marrones entzuti guztain gazta. Bakarrik entzun. Eta beste bata, neska bata asko guztain gazta, Victoria Martín da usteot deitzen, Martín da bizena usteot. Liburu idatziman, tiene que morir mucha gente. Bai, irakurri dut, bai. Hori tipi, me encanta, living postureo, eta, bueno. Ni neska horren super ultra fansanaz, osea, oso fan. Materian sartuko gea? Bai, farkatu, bai. Oso ondo. Bueno, txatxaran nik asko lotzen dut, bagian kafe baten bueltan sortzen den elkarrizketa horrekin, ez? Orduan, kaferik ez dago. Ez, gureak hau, oso importanti. Baina elkarrizketa bat izan genezak, Orduan, kafearekin egingo nizuken lehenengo aldera izango litzateke, eta horrekin hasiko dut elkarrizketa, zer modu zaude? Zertan zabiltza? Beatu, ondona, baina, eskotan ga ondo, baina batzutan ga ondo baina sensiblia, ero, ez? Naute esan, ondo baina, sí, bueno, sin un momento, ez? Osa, ondo duteko modu askoraz. Txarrak enduta ondo. Bai, total, bazken aldi izan inabil ondo, baina ondo hater, ez? Osea, Ondo hater. Ondo hater, naute esan, nina ondona baina rollo gaizto. Osea, naute esan, cero piedad por la humanidad, ez? Osea, de como, inútil, nabil como con rasmia. Ja, resquemor esaten, ez? Baina rollo, venga, pega, pim, pam, hortxe. Nabil, ondo pim, pam. Ondo pimpan. Ondo pim, pam, rollo, venga, garbo, venga, ein, como motivata, energiziaz. Energiza. Sobreenergizata, esan like be bai, baina bueno, hori ondora, porque hasi nire horretxek eroten zatxu be bai, ez? Bai, ondona. Eta nien... Bai, bueno, esan dut, viaje luzi nabiletxe, nabile urritxik nabile serie bat grabaten, plano a plano produktoriaz, Telecincoako, bai, deitzen da, bueno, titulure maravilloso, Ella maldita alma. Ella maldita alma. Ella maldita alma deitzen da serixi, bai. Nire pertsonaji euskaldun izangora, deitzen da Nagore, eta ni izango naz arrantzali patroni. Ostra. Bai. Txalupako hortxe, patroi, izango naz. Nagore. Itxura ona. Bai, interesanti. Beatu, hasieran, ostras, eban kastineta ikusinan pertsonak eta enamoren itxan beraz. Eta hau izan zan, beatu, esan dutenin ondona zela baina gaiztona zela. Kastin hau banin. Nik esan eban, junitxan presenziala etxaia, ze deitxusten, eta urten ebanin, zaztan, nore mutiala, nore bikoti lagundu nitxun, madre idea, eta zaztan, zela nahi notanik, espana behartzen moskean gona. Hoxera nahi rotenin esan de, nala ondo baina gaizto, de como, hain neuan, como, hau nutzako xan birdeta, espana behartzen pikan gona, eta onartzean pikan gona zela, porque nintzako, nagore neuna. Twitterra sartu eta hashtag bat sortuko dut, eta... Bai, tio, ez egizan oso personaje politxera, kriston karamelure eta superposigna, baina, de repente, bai, launa eta zan, batuen birot, arrantzalinak, genti deskojona. Claro, emakume arrantzali eta gaina patrona. Ostras, ez da ikusten, egunerokotasunin hori ez da ikusten. Ordune esaz, ostras, behatu, zelako gauzak, gentiai ja zema txokatetzen honek, ez? Normain oitxutegaz, gixonak arrantzalik izatea. Oitxutegaz arrantzalitan, de todo eota, ez? Kultura diferentik, leko diferentetik etorretxako genti, ez? Txalopetan, horretxe ikusten zu baina emakumik ez ikusten. Eta de repente, fikzine gerun nau, emakume arrantzale bat izatea.
Pentsatzen zu ondarrotara izango zenuela inspirazio iturririk edo... Bai, ni txekitza sakora, ni txekitza zibiltzen itxan txalupetan sartzen, baina ja, baina ez pentsan, esan ni asko jota kuñaune fora bordan eta ibilitzenaz, baina nada del otro mundo. Holanda ben nik esan dute, grabaketetan eta, ze txalupan, graba esan dugu, Invencible, tío, Ena Mariaten, La Leche, oso ondo, eta genti Maria txenda, eta esan dut, ni amena, inok ez leukela, Txula. inok ez bane mongo sentimo bane guatxek, eta amena, paperin sartute, benetan, momentotan esan, hau ez gazta txartu emoten. Ez doztela ondiokan konduziuten barko. Bueno, ez da zaten konduzio. Bueno, da igual, bueno, bai, zuzenduko gaitu norbaitek, beti dago norbait, baina, bueno. Gau, fazeta askotan ikusi izan zaitut, eta ez dakit bantxe bertan zeinek betetzen zaitun gehiago, edo aktore izateak, irratia egiteak, esatari bezala, kolaboratzaile bezala, ez dakit, ze puntutan zaudeola laboralki? Behatu, punto baten nun nabiletzen suertina eukitzen, bueno, ere igual ley de la atracción izan da, eta neu bilaturot energetikamente, ez? Hone, gauza, oina, alantxen ikitzen da, eta gustatzen gazta, gaur egun dan pentsakeri, eta zelan, bueno, ez da gaur egun dan pentsakeri baizik, eta gaur egun zelan eruten zatxuen, ez? Hau da, zuk erakartzen zu proiektatezun edo zeure desiuk eta, porque, nahi desan, gu umi ginanin, ez, imagina, atorine dut izan, ez flipa, pentsazio zer normala, eta hori imposible, orduan haini pintzetuen, como gauzak, imposible tzatero, baina ez duzu aspiraten horretxeta, ez, edo gatxaua da, ero jamaiten bazu horri igual kasualidadita den esan leke, ni antzerkizkolan sartu nitxan antzerkizkolan enek izin zeba, eta zera, antzerkizkoli, bueno, lagunduen gozta kasetaritzan, antzerkisa lagunduen gozta. Eta zan, como, sartuna amen, sesio zerre bultzatzen hau, amen eotea, baina eneban imaginaten benetan alko nebanik biharraen aktore modun, orduan hori deskartata modun eukan da, behatu, gero amaitxu dut, izan zen ikasketak amaitxu, eta ja antzerkisan hasi nitxan beharrin, orduan, ostras, pedrin, zelako ondo eta zelako guai, eta zelako suerti. Eta orduan, behatu, gaur egun zelan ikusten duten ere buru jolinez, suertasko nabiela aukitzen. Ze azkanin, ostras, aktoretzik emoten da bena da, bai, emotetzu aukeri gauza asko isateko, ez? Empatizateko errealidade ezberdin askoaz, eta hori laletxera isaten, eta gaina, jolinez, emakume empoderada bat isateko aukeri nabil eukitzen, baina bebai daukela beran traumitak, gero bestetik radixu bezeko ez da soltaten, zoko esatez humorun, ez? Kolaboratzaile moron hortxe jarraitzen dut, eta eske joen niri ahots utzak asko motesta. Ahots utzak, ze ahotsaz transmititit dana, nitzako la bombara. Iñaki seguro lazanak esatezun, ez? Hemen irratia egiten zuten azkoitiko Matadeixen. Eta esatezun irratiterapia. Irratiterapia, total. Kontzeptu hori erabiltzen zuen. Eta egia da. Eta oso ados nago, kontzeptu horrekin, ze nire irratira jun izan naizenean, elkarrizketa bat ematera, edo oraintxe bertan podcast hau egiten ari garela, eta entzuten dudan bakarra, bai nire ahotsa eta bai zure ahotsa denean, badu zerbait, ez dakit, kolokatzen zaitu momentuan bertan, ez? Orain eta hemen. Eta total, beste guztia ez dago, edo gero egongo da, baina oraintxe bertan ez dago. Eta terapiare hori da askotan, ez? Oraintxe eta hemen nola zaude. Totalmente. Eta horregatik baitaren nahi nun podcast hau hasi, terapia egiteko. Eske, nitzako, bai irratisa eta bai podcastan formatu egoista bat. Zer nahi rotzen honez. Bai. Super egoiztire, porque zutan igamen. Eta nien nabil pentsaten gero zeinek entzungora ben, hau. Nien nabil pentsaten, guazen amen despotrikatea, ez? Guazen amen desahogatea, guazen amen berbatxa, zeko esazune, amen eta orain, ez? Hori da. Eta atzanin, ondogaz pasaten, aparte, eunen baten, aukeri bakazue entzuliok, entzuliok, aukeri bakazue kasko kepini eta mikro batetik berbatxeko eta zeuen buru entzuteko. Bai. Berbetan zazen enin, eske, super biziosure, osea, engantzatxen za. Engantzatu, total, zeure ahotzaz engantzatxen za, osea, la bombara, gexe ide. Bai, zuetorri aurretiko egunetan probak egiten ibili naiz, noski, eta probak nahita luzatu egiten dituen. Claro. Zeraten, ai! Eta de repente, ahotz politxe fintxezu. Erroio asen, erroio.
Bai, ASMR egiten Bai. hasten zara, bai, egia da. Bai, total. Nola izango litzateke, ez dakite, bueno, orain, Hola, txenik, eta. Bueno, gero, ureran, eta gero, amen. Ja, ura hori da, bai, taza nola... Orain gai aldaketa bat egingo dut, beraz, Rafaga sartuko da. Vale. Eta hori zen, nire Rafagaren aurkezpena, eskerrik asko. Rafaga. Bai, meta podcasta, izan da Wow. momentu horretan, bueno, Rafagak ere aurkeztu nahi dituelako, bide batez, Sintonia eta Rafagak Iker Laurobak egin ditu, eskerrik asko mendik. Jo, artista. Oso polita gelditu da. Ni Laurobak gitarra klasik emosta zen. Pero Beira? konfinamentu torri zan gero, así que, bueno, denpora gitxi noan, baina guai. Ni beraz, ni esa estan, atzamarra, eta gero, osea, es rollo... gitarri jotezun nintxezu atzamarra, bueno, gentipuia zeiten doa, atzamarra, eta gero motetzazu atoskolakien, ez? Bai. Ritmo markatezen da nik esanan, bale, atzamarra, pezuña, eta bera, termino real ditu zan, eta bera esplikazen, bai, atzamarra, pezuña, eta una proba, pezuña, atzamarra. Historiak aspena. Nik gustot Lauro bat esan lan niaz, osea, ojos en blanco. Eko txaue. Ai, muso bat, Iker. Bueno, nahi zintu da ekarri gaur, Txatxaran podcastaren lehen atalera, ze, bueno, podcast hau jaio eginda, orantxe jaio da, hasiera bat da, baina aurrerago amaiera baten, izan zitudan bide lagun, Korapila podcastaren azken atala zurekin grabatu nuen, egongo da entzuleren bat, entzunez zuena, orduan gustatuko zitzaidan, zeure ritmoan, zeu luzatu nahi duzuna, pixka kontatzea, alde batetik, zer kontatu zenuen, egun hartan, zer suposatu zuen, zuretzat, elkarrezketa hori emateak, eta bati bat, gustatzen zitzaidan garai hartan gonbidatuei galdetzea, ez, gero. Nola iritsi zara etxera, ze gorputzaldidekin, eta behin ikusi zarenean, zer erantzun jaso duzu, jendearen gandik, orduan, nahi duzun doinu eta ritmoan, Obrera. Korapilloak. Zeuketxezen duzen korapiu, zelako korapiu zin, majo. Zeuketxezen dune, pertsona asko kezingo leukein, esan perresa, aldabatea zan terapeutiko, baina aldabatea batzuan korapillo begelditze zan, ez? Nik beste batzuk ikusten ebazenin eta gelditzen itxan, ama. Alandabe oso terapeutiku zan. Eta ni jun itxan korapiluta, askan korapilu izan itxan, askatu gendun askan korapilu izan itxan, erixotziatxik berbaetxan jun itxan, eta hor kontatu neban, esperientzisi bixi izan nebana, konfinamentun neure aita hil zanin. Eta izan zan, ostras, askotan esaten dugu erixotziatxik ez da berbaetxen, eta ez da berbaetxen. Natxeta esan ez da la berbaetxen eta berban birdela, eta hori dana, kosta etxen da. Eta neuribe kostan gaztan, berba etxi, ez? Zeratzanin bebai biltzen zazpentzaten ze berba ibiliko, ze berba estoten ibiliko, ze kontan eke, ze errez, ze, klaro, oso gauza intimu, baina berez elitxake izan bir hain intimu. Berez normalizan biko gendu zen gauza asko, ez? Bai. Adibidez, jolines, beste ejemplo bat emote aldea. Pertsona bat aurdun gelditzen da, galtzen daue umi, eta lena hori isilin gelditzen gero eta gexadiz pertsonak esan denak, galdo ineban. Ez? Eta beran leku emon, eta erixotza bat emorun konta. Zelena, esaten zan, esan jaso behin, orduan no kuenta. No, sí kuenta. Jo, kontatzen dula, bai. Claro, bai, eta horbe, batu zelako estigmak egon dizen horbe, bai, kasu erixotziaz orokorrin generalin. Gorde morun etxen eta intimidadin gelditzen den gauza bata, bere zelitxakenin gelditzu bire intimidadin, ez du jakitzen pertsoniai zelan galdetu, zelan za, besti galdetu gotzat ez dut galdetuko, molestan gotzat ez dut molestako, eta honetaz berba etxeko orduan pardine. Nitzako izan zen, gauza bat, desahogo bat izan zen, lotzi bezentu neban gero, orke zan, igual, berbagez egin jotero, igual penien mondot, bebaide, hor bakotxan, eguero bakotxan orgullu sartzen da, zentzande, beti, bai. Nik estotzen da inoi penek emon. Baina, jolines, nik ustot oso politxo izan zanela. Gelditzu nintzen, zentzazio positibo bateaz de, honek lagundo iztabe bai neuri, ez? Ze askotan, esaten dau zerren birdan, zer isan biko litzaken normala, baina kostatzen da gero praktika normalizat eta nitzako hori la bomba izan zen.
gaur nabil askola bomba esaten, eta normali ez dut esan. Ba, izan zen, increíble. Bai. Eta gero, bai, feedback aukinean asko, jentine. Jente asko jarri zan gero nebaz harremanetan, ero lagun batek, bai, jo, nero osabak ikusi ban, eta asko emoziona zan, ze beran aita ondala gitxi hile, eta ez da izer, eta behatu, ezazu, ostras, ema jentek empatizara honeaz be bai, ez? Ba, ostras, momentu no, junpo pipini hasta, txitsipollo. Ba, oso politxo esan zan amaiera morun, eta nebaz harremanetan ipini zinanin. Hasiera barri bateako, zanean behatu, amatxu gendu nire xoti ez da hon, jasotza bateaz gatoz. Bai, pixkat lotura bezala nahi nuen egin. Baitu Lauro Babeak abestezunez, amaiera batekin hasiera bat dator. Oso egokia iruditzen zitzaidan, eta izan da elkarrizketa bat, eta hau nahi nizun esan baita ere, niri personalki kolokatu nindun leku baten, ba, gaur egun oraindik jarraitzen dudana hor, ez? Bai. Zenetzat, esaldi klabe asko eman zen ditun. Asko. Eta horietako bat izan zen, nola kontatzen zenun aita agurtzeko momentu hortan, telefonotik. Bardinaz pentsaro, dontxe. Telefonotik, eta esaten, jo, aita maite zaitut. Bai. Maite zaitut, eta esaten nun, eske, ze gutxi esaten duen. Ja, eta nik beti zaren dute, eskerrak esan etzan, tio. Bai. Ostras. Eskerrak esan etzan, Ze hori da ez dakau itxureik esateko, eta zanan eskerrak urtestan, eta deitxunetzan da zan etzan matxezatxot. Wow. Eta ez maite zaitut bakarrik, baizik eta edozein gauza polit edo positibo, orduan egia da, elkarrizketa horrek, bueno, etapa bat isten laguntzeaz gain, lagundu zidala kolokatzen baita ere, esan gauzak. Esan gauzak. Esan maite duzunari maite duzula. Esan, ba, ez dakit, norbaiten lana gustatu bazaizu, Ba, esan. total. Norbait gustatzen bazaizu, esan. Bai, osea, beldurra handia digia digu, gero, ba, bultan ez jasotzea berdina, ez, baina esan. Ikuspunture, bakarek irabazteko akasu, ez? Zalantza bat akasu momentun, hau da? Rodingerreko katu modun. Hori. Ez dakizu, zuta kasu katu bat kajanta, ez dakizu hilean ero bizik dan, ez? Ba, zabaldu kajita ikusi, ez? Zeko esasune, baten bat gustaten gazta. Bale, ba, ez tozu jakingo galdetzen zazune arte, eta zetako zabiz igual energitxe alperri botaten pertsona baten gana, ez? Gero, igual berak ez dakarren inungo interesi zuen, ba, obetora ja aziratik ezetza jasoti, ez? Jazta. Hori arlo romantikon, claro, sentimentalean, baina... Baina, bai, ero, zeuko ezazune, oitxutegaz, baten bate proiektu bat estrenaten dago edo, eta askotan kritikan zain ja, pertson hori. Zer eineke hobetzeko, baina zer eineke hobetzeko. Bueno, niri asko gustazta. Ezin zuzan bakarrik asko gustazta. Ero azpimarratu gauza positibuk egon dizenakor. Ni, ostras, por ejemplo, ni asko saiatzen azkuten azenin zeo zer ikusta, eta imagina, ez da esan gauzatozu nire gustoku, baina saiatzen az ikusten gustazazen gauzak eta beste pertsonia azpimarratzen horretxe gauzak. Ostras, zoizonak, jo, hau oso ondo ondaz, jo, zelako biharra men eta men, ez? Ba, bizkatu horretxe gauzak azpimarratu. Ze txarra jabe jasuen gora. Txarrak bakarrik iristen dira. Eta bakotxek eure buruaz be oso kritiku gaz. Osea, sanatxe eta txarrik ez gazo zuz eure buruaz beti zabiz horre erre. Esaldi malapartatu bat, nik uste kalte handia egin diguna denoi, bueno, beti hobetu daiteke. Eta, bueno, bai, igual bai. Baina, ostras, momentuaren arabera, egoeraren arabera, pertsona horrek nik dakidala alik eta ondoen egin behar zuena, ez da? Total. Eta hori zin azpimarratu. Hemen eta orain ez dugu astu behar. Hemen eta orain de alne banik eta hobetuen. Bai. Jazta. Tal cual. Bete hobetu daiteke, bai, ba, bueno, igual, aste bete barro esperientisa geixaukik gorot eta ordu hobetuen gorot. Baina honezga aste bete barro. Hori da. Ongaz, amen. Eta on eta amen, hause jaken izan dotetxan. Jazta? Ito. Oso ondo. Hombre. Ba horregatik, zentzu hortan elkarrezketa horren lagundu zidan hor kolokatzen neure burua, ez? Eta filtro asko ezabatu dizkit. Onerako eta txarrerako. Ja, onerako eta txarrerako, total. Bai, oso pozik. Total. Eta ez dakit, bai izan zen elkarrezketa bat, nire inguruan ere oihartzun handia izan zuena, eta lehen esan dezu esaldi bat, ez?
ze gutxi hitz egiten den eriotzaz. Total. Eta gehiena esaten dena justu esaldi hori da. Ze gutxi hitz egiten den Bai. eriotzaz, baina olako, ez dakit, esperientzi kolektibo bat izan da eriotza. Total. Eta gaina, bizitza guztien ondena hor, ez? Beti danik bizitzi bara, erixotzi horren birde, erixotzi beti da presente. Gaina era guztixeta, ez? Eta, ostras, eta ondiokan ez dakiauela hori, tabu baten moron ero joten dela, ero ondiokan ez dakiauela hori lantzen, askoak hau ikasteko. Askoak hau ikasteko. Askoak hau ikasteko, por cierto, dakat beste proiektu bat lagun bateaz, erixotzi atxek. Epa! Ontxe ja, behatu ja esan enot idazten nabil, gabiz hori antzeslan bat gabiz prestatzen nire Gartzia eta Bixok, erixotzin ingurun. Esperientzi personaletik abiatuta? Bueno, bai. Zeuena. Izango da kontu, hileta bat izango da planteamiento. Hileta bat, azelako, ze nahi dugu utzi hor, ez? Askotan be, erixotzan be, ostras, norberan egu, ero orgullu be, Bai. ostras, ja jentik behan hileti antolatu etxen dago, bideu lagaten do grabata, eta... Bai, alare, etzait geizki iruditzen. Neutzako, Ni bati bat komediatik ematen denean gustatzen zait asko. Claro, total. Ikusi nun bideo bat hor nonbait, naiz gogoratzen nongoa zen bideoa, ingelesak ziren, eta alako baten, hileta kutsa sartu zuten lurrazpira, eta lurra botatzen hasi aurretik, barrutik entzun zen, hello! Hello, anybody there? Eta hileta elizkizunera gerturatutako guztiak parrez lehertzen eta esanon. Baina momentu hori, ni oso polita iruditzen zait, ja joan zarenean ere, barre dosi hori ustea. Oso nara. Eta ero beste hori bat izan da nint, adibidez, da genti, eski hau ez dut nahi esan zeinin kasuran, baina da genti, por ejemplo, esan da bena, ni hiltxena zenin, ni kaji txitxe, ni inokez ikusti. Eta de repente, alabi, hor, sal pasada verla, que es que la han dejado tan guapa. Niño, zure amak nahi ban, kaji txitxe oti. Zetako zabaldu bizu, pa que la vean, Pa que la vean guapa. Taxidermisti super guapa, taxidermisti ez, tanato... Zeran ditzen da? Ofizio horrek hitz badu. Tanatoplastia, ez que nila dana cirugía estetiko erraz. Makilladora. Makilladora, hilako makilladorik zelako guapa lagara ben erakusteko. A ver, cariño. Osea, ez, bueno, hasi ginen nera eta Bixok honetxetaz horretan da zen, zantzez lan sortu berdu. Eta, horretxetan gabiz, idazten gabiz, osea, eske... No. Bai, kriston gaia irutu zait. Beste batzuen eriotzaz hitz egitea, igual errezago da, baina, geureaz hitz egitea, cuidado, Entzuna nause, Vitoria Martin, guztain gaztan hausen eski, baten berbetan, ez hiltzen danin, hiltzen zazanin, ero, zozer bara zer, edara marroi. Zozer bada. Zozer bara, eta derrepente hor, eta San Pedro bara benetan ero, eta besti bara, eta zuri esaten txarto portaza zelata. Infernure zuzera, eta ben egixe bara, ero, imagina, jo que se, beste dozen gauzara hor. Ostras, da egia baliz. Egixe izango alitzake nik engonan, religio guztizetako asuntu, ni txampona senterra, eta epinistazio me bai hau, eta bikingo emorun zu emon, eta txalopa baten ureta bota, dan engonan, por si acaso, protegitu dugu. Eta egin hori entzundako nahi zen baita ere. Ni hiltzen nahi zenean, organikora. Erontzugun eukinean, diskusiñoi. Es que, a ver, humore baltzara, ¿vale? Lekua du. Humore inkorrektu, baina, claro, a ver, da pertsona bat dela donante de órganos. Eta bestik, aizeaz, ez dut zulagaten donante de órganos izaten, porque ibiliko zatxuen medizinako fakultadin, eta erosen gora bezeguaz, eta ez flipa. Nik si eso diseka eta salan ipiniko zatxuen. Hostia. De Guatemala a Guatepeor, pixkat, Sublime. Eta ikusinan bideo bat Instagramen, hau brutalara. Gixon bat, eukana salan, beran txakurre disekata. Txakurre? Bai, bueno, jente askorera animalixa disekata okitzen da benak. Eta gizonak eukan beran txakurre disekata, eta beran nahi ban, bisa bat enterrati, bera hiltzen zanin. Ez? Baina txakurra eukan euskitzako eta horreko kipinitxe. Zehatxik. Claro, disekaten danin kristalesko behixak ere pitzetzen, ez? Eta impresioen motetzen enlatordun euskitzako beta horreko rabero kipinitazen txakurra, eta salan ikusazen txakurra euskitzako beta horrekokin. Osea, impresioa ematen diona da, hildako, disekatutako txakur horrek kristalesko begiak izatea. Ez disekatutako txakurrak. Ez.
Eta bera explicando, no, me dijeron que lo rellenaron con algodón, no sé qué, eta bera ikutzen como tok, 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 tok. Bai, hau, nire Instagrameko algoritmo ez da ze hori, Ni no? Instagramen algoritmoan Bai, agertu zait. nire algoritmo agertu zen, bai. Txakur jabe garen aldetik biok. Bai, total. Zuk koko Bai. disekatuko zenuke. Ez. Nik txiki ezingo nuke disekatu. Ez, nikoko neban disekako ni de palo. Keba. Eta uste dut batzutan txakur jabe batzuei burua joan egiten zaiela, zaigula, nire joango zitzaidan askotan, baina Bai. nik ezingo nuke horrekin bizi. Keba. Koko berez dobi deitzu bizan. Dobi? Bai, baina dobi inoi, o sea, esa hemen como que zanela animalizantzako como, zan ditxuko eta zu txakurre ridikulizatire. Ba, behatu, eske, dobi bardinera. Harry Potter ikusitxe bakazue, dobi elfo domestiku koko bardinera. Nero txakurren bardinera. Eske, belarrixak eta penarpexeta. Bai, bitu, oain esatezula. Bai. Ez tozen laga koko ipintzen. Osa, ez tozen laga dobi ipintzen. Ixen orduan ba, koko azka ditzu zen. Ni txakurretan ez, baina adibidez katuetan gustatzen zait, gizaki izenak jartzea, eta Juan gainera, Carlos. bai, Juan Carlos! Bai, ez igual Jokin, Jon, ez. Adibidez, hemen auzoan katu beltz bat ibiltzen da, eta Jose Ramon deitzen dio. Jose Ramon. Edo beste katu eme bati, Nekane. Nekane, me encanta Nekane. Adibidez, Madrilera joan ginenean, katu bat adoptatu genuen, eta Gaieta izena izaten bukatu zuen. Ze, bueno, horrelaxe deitzen zioten aurkitu zutenek. Gaieta. Nik esaten nuen, Jose Ramon, nahi diot jarri. Hombre, emea da. Gaieta eta Jose Ramon oso diferentiti, eh? Oso, bai. Baina, esaten zena, emea da. Bueno, ta? Jose Ramona, bera, nahi da bena. Hori da. Hago beste gai bat, niri oso urrunekoa egiten zait, baina nik badakizuri gustatzen zaizula. Orduan nahi nun ekarri gaur mai gainera, eta gainera mai gainera dio danean ondoari naiz. Ze tarota asko gustatzen zaizu, asko kasu egiten diozu, ez dakit nola esan. Orduan zuri utziko dizut esaten baino. Ulertuko ez duenarentzat, edo ulertzen ez duenarentzat, zer da tarota zuretzat? Bati bat zuretzat? Tarota da guai, tarota la bomba. Zehatzik, nik tarota esauturan leireletu esker, bale? Claro, mundu guztik relazionaten dau tarota gauza esoterikokin, leer el futuro. Ez. Tarotak, datu, nire psikologipe tarota biltzen dau. Kartas del orakulo batzuk biltzen dauz. Nitzako tarota taukena da, hau da, askotan jenti joko moron, no bota kartak, bota zu kartak, cariño, da igual ze bota etzasun horrei pertsoniai. Ba, obviamente karta bako txabenan signifikau dauketa hori danez. Baina, esaen batazun, adibidez, gexa zentra biza zego ez da bestik esango, igual azken aldixan enabira, etxetza beste pertsonei pentsa erain. Ja. Ez? Osa, nik uste dut, horretako herramienta bat ala, eta psikologo perrotxatxek ibiltzen da bela, ez? Batzuk. Urten da bela, reflexionata eruten zatxu. Ja, ez dela hainbeste igual aurreiritzia. Ez dago azertaten, nitzako ez dago azertaten. Baina, hau, nitzako, hau esaldixek klabire, eta erantzune zeuk dakazu beti. Eta nitzako hori lantzen da, edo zin zalantza bakazu, ero biharrin espasa ondo, ero dudak, zalantza bakazua pertsona batea, zero lo que sea, ez que ez da, bueno, zalantza bakazu, zozea txite, zer esatetzu zeure buru, eta zer esatetzu zeure barruko gorputzak. Gorputza zer esaten dago, ez? Askotan gaukeko kitzen dugu erantzun, Askotan, joleres, no me fastidies, imaginai, inigo. Zu nahi zule txaketa rosa bat erosi, baina gelditzen da bakarrik taia ekizize, baina zuko isi txaketa rosi nesosi. Obviamente bakizu txaketi, en el fondo bakizu txaketi txikisi dakazule. Baina modan neotearren, igual erosien gozu, eta gero igual ez dozibiliko, igual peini biliko zu, baina bakizu ez dakazule ondo. Baina ez duzu nahi hartu. Baina, el fondo bakixo, batarotak horretxetaren laguntze zatxo nire ustez. Bueno, gustatzen zait, ikuspuntu hori, esaten nahi nintzena, igual badago aurre iritzi bat, horrena, ez, etorkizuna irakurriko dit, etorkizuna markatuko dit, eta, batzuk igual esperantza gehiagi jartzen dute horrekin, ez? Bueno, ea kartek zer esaten duten. Nik uste dut bebai askotan laguntzen dagoela proiektaten. Ze baten batei esaten batzazu, kartak esan bera, emoten dagoenek ondo urten gora bela, segi bide horretik. Hori pertsoni tranquileon positibo ongorala. Bueno, hortan laguntzen badu, ondo. Bai, hori egixera.
Ez duzu uste askotan igual aprobetxatu gehiegi dagola, ze, klaro, tarotan negozioare izan da, eta telebistak Ja, gaueko 12etan piztu izan badugu, ja, horri ikusten da oso ondo. ja. Ez, orduan, esango zenuke tarota mediokre gehiegiren eskuetara ere iritsi dela. Bai, bueno, neue mediocre konsiderataz. Nun hori izan nahi, Ja, a ver, jolines, es que negozio etxe hortik, a ver, ja, ez da izan esan, Ja. Bai, nik uste dut de todo ongorala. Igual baten bate ongora benetan etorkizune eta kixena irakurten, Zu, nik hor konfio. Baten bat fixateku bera eta ondo bak irakurten gauzak eta, oie, bota neuri. Etxen da donostin esoterikun, zea, asti edo. Azte esoteriku edo etxen da miramarreko jaurek izan. Letu jundera, leire letu jundera. Leire letu noela une jundera. Ni sekulen askun baina batu kuriosia da. Ona iro jun. Bueno, hau esan da leire letu ere gonbidatuta geratzen da podcast honetara. Bai, mesedez, leire letu urrengoko konbidatu zeu, mesedez. Ze leire letu gisaztan, ustot hor sarreri ordaintze zure estara esaten asko, eta tiradak, taroteko tiradak eta bruju eta honek goten ditzenak, errati zeu gitzazuz. Toma, ja. Bai. Leire letu, por si acaso, konfirma hau egixeran ala ez, bale? Porque igual hau neure bexan zinoi izan zen. Bai, Instagramen aurkituko nauzu, Bai. abildua txatxaran, edo, bai. Abildua txatxaran izan biko da. Claro, egia da, atalau grabatzen ari garen momentuan, oraindik ez daukat Instagram Claro. konturik. Ze, Bestelan- ziurtatu nahi nuen, ea dena ondo dijoan, Claro. ondo grabatzen den, nik ere asmatzen dudan hemen Claro. neure buruarekin. Bestena zuzendu gero, Bai, zuzenduko dugu, hola, Bai. sartuko dut, ahots gehigarri bat, hola. Bai. Por cierto, Hori, ez, abildua txatxaran bat, abildua txatxaran amazazpi. barkatu, parentesi txiki bat. Gure Instagram kontua, hain zuzen ere, abildua txatxaran da. Eskerrik asko. Ba, hoxe, kartak ekarritxuaz. Berta dituzu hemen. Bai, Vale, niri botatzeko, noski. podcasta gero zeuri esan, zen aizu. Ja, hori ondo legoke. Igual ni podcasterrari. Ez zait asko gustatzen esatea, ni podcasterra. Bai. Baina bai, ea txatxaranek ze irakurketa duen, kartetan. Ia txatxaran eze proiektzio ukiko ben, nero tezan, zeu emat eta zehatzago esan zure galderi zehatzago esango da erantzun niño, Vale. nero tezan. Naizu jakin ia txatxaranek diru lortuko da ben? Ez, Naizu jakin ia txatxaranek entzulik eukiko da ben? hori, bueno, gehiago interesatu altzait. Bai, ze Bai. gehiago, oza, exactamente, ba, hoxe. Zuleak edo behintzat, incluso gonbidatuak animatuko aldiren. Ea, erakargarria egingo altzaien ona etorri eta nirekin bakardadea partekatu. Hemen karta barajaten nabil, bale? Bai, ikusten ez du ez nontzat, ze ez dut bideo podcasta egin, inoa kartak barajatzen ari da, soinua, takit asko sartzen den, baina, bueno, moztu du. Epa, Nuevo comienzo. hiru kartatera ditu, eta orain Ua, 4, bost. 5, Estudixutik aldatuko za, estudioz aldatuko naiz. Ero bai, ero estudixuk aldaketa tokikora, ero dana dala. A ber, askan atakorot. Venga. Ondo, vale. Gerturatu mikrofonora, orain. Asigaz, urten da benlengoko irukartatiz, Death, Will and Temperance. Euskal entzulentzat, Death de eriotza. Eriotza da, hasiera barri bat. Zozer bukatu da, etapa bat bukatu da, beste bat hasten da, eta gaina dator akompainata The Will, hau da, la rueda de la fortunas. La rueda de la fortuna da, como, bebai, indartzen dago hasiera berri hori, dabil temperantzai begire, orduan nahi dago esan, datorrela gauza politx bat, baina pazientzixiaz, hasi bizazela jungo dala gautana, txiri, suabe, gonbidatu aldetik, eukiko oso gonbidatu interesantik, bale? High price, sus, sacerdotizak urteten dau. High priestess, horretxek urten dau, eta horrek askanin jakintzi, sabiduria, ez, gente, osea, goitxik erakusten daben genti, energia oso femenino etorten gazta, orduan bastante gente, trabajau ekarriko zu, gustaren gazta hau. Gero, ezatutena estuixutik aldatzeko aukeri izan leike elkarrok urten da belako. Horren ero esan, movimiento normalmente de trabajo, éxito. Vale. Ordu movimientu dator. Orduan ez da, tanto si plataformas aldatuko dan podcast hau,
podimo etorriko da. Hori da, bate jakin erosiko zuen, edo estudixo bat ipiniko zuen, nunun etxeko, edo estudixo beratzen informi hartzen joko da, zebait egixe, bizkaten andamioz gabizela momentu. A ber, orantxe bertan, Steve Jobs garaje baten hasi zen, ni nire logela baten hasi naiz. Bai? Oea, oindik hor dago. Eta maieran urten dago la luna, bale? Osea, honea satzen zadetut, izango dela gauza bat oso emozionala be bai, confía en tus instintos, déjate llevar por tu instinto, porque sobe cáncer, ¿sabes? La luna es tu regente, bakixo. Orduan bakixo. Gustatzen zait. Bai. Gustatzen zait. Oso itxura hona du. Déjate llevar por tus emociones. Eskerrik asko, kartak botatzeagatik. Ez da. Azkenengo galdera bat egingo dizut, eta honekin agurtu nahi naiz, bai atal honetan eta bai orokorrean atal guztietan, bururatu zitzaidan galdera honekin bukatzea elkarrezketa bat polita izan daitekela, eta galderak ez du zertan, ambito laboralekoa izan, ez? Ambito pertsonalak ere balio dit. Orduan, galdera, hauxe da, botatzen dizut, eta erantzun lasai. Zer gelditzen zaizu egiteko? Zako gauza. Justo, onatorri aurretik neuan bizkatago bisata, eta esaldixe erdera zangorote, me come la vida. Ez? Te come la vida. Me come la vida. Momento baten desan de, ostras, hainbeste gauza etxeko, eta ez daka temporai. Osea, igual nabil neuen nervio askoaz edo ez, movimiento askoaz edo energixa askoaz, eta sentzazio bat, ostras, pillo bat gauza enbi batxuaz, eta alko da nahin, denpori eukikorota hainbeste etxeko, ez? Sentzazio horreaz nabil azken aldixan. Sentzazio horreaz. Batez be, dakauelako igualdanok presenio denpora guztin, akordik izateko geure buruaz, ez, zoriontzu gazen hor egoteko, baina zoriontzu gauza asko kargatxuen batea, eta bebai pasaten gazta den, ostras, dana nairot, ondoteko dana nairot, ez? Bai. Eta ja bakat. Bueno... No, ja bakat, berez, danotak hau, ez? Paraten basa, amen eta orain, guk esaten duen modun, amen eta orain oso zoriontzunaz, baina azten basaz, ja, ansiedadi etorten asko, etorkizunai behire azten zazenin, ez? Eta segixan eta bai, eta hau, gaina gure lana ez da bapa estable, orduan, eta lan gexa, ez da zer, eta hon erotein bebai, eta bebai nerot, etxi ez da zelako, eta nahi do bebai, ostras, eta de repente, ansiadi hortik etorten da. Basek gelditzen gaztan etxeko, gitxea pentsa torkizunin eta gexa pentsa orainen igual. Nik galdera hau gehiago botatzen nola, ez dakit, txindok iraigo. Etorri zara oso irakurketa filosofiko politarekin, baina balio dit. Eskerrik asko. Bai, eta ze gelditzen gaztan etxeko estela, eta tu pelikula bat nairot, ala, agur. Haino, eskerrik asko. Hasiera hontan ere bidelagun izan zaitut, bizitzan ere bidelagun konsideratzen zaitut, aprobetxatuko dut esateko, lehen esan dugunan arira, asko maite zaitut. Nope, bai. Eta, eskerrik asko pauso hauek ematen laguntzegatik. Plazerra esan, ikiston ilusinio izan natorti. Niretzat ere bai. Eta, horken poan ikusiko gara. Bai, eta, txatxaran, éxito esele, eh? Osa, éxito txatxaran. Apa. Eskerrik asko, agur. Every lottery ticket purchase keeps education in our state moving forward. In fact, the lottery has raised more than $200 million for state school buses to get our students to school safely every day. Then, the lottery helps those students go even further in their education by funding the Life, Hope, and Palmetto Fellow Scholarships. So remember, when you play the lottery, you're keeping South Carolina students on the road to success. Learn more at sceducationlottery.com/betteryou.